Azken hizlari bat izango da, Urko Ikardo Enparan, eta ohar batzuk gero ondotik bideo bat izan behartzen, baina ez dugu bideo hori ikusteko aukerarik izanen, hala ere webgunean zintzilikatuko da, eta beraz ikusteko aukera izanen duzue. Ondotik bazkaltzera joanen gira, Zubietako Ara eta Jatetxera, eta beraz batzuk badakizuen unden, bestek segi bidea dakitenak, eta Jatetxea Uria ibaiaren bestaldean da, hipodromo etorbidean den zubia zeharkatu behar da, eta ondotik bide gorria segitu behar da. Kasu egin hala ere autoak ongi istea, jadanik lapurketa batzu gertatu baitira beste urte batzuetan, eta gero jaz bezala bazkaldu ondotik jolasean jarriko zaituztegu, egunean bakarrik ez, baina urtean behin galdera erantzunen jolaseko 3. edizioa izanen da. Besterik gabe, hitza utziko diot orain azken hizlariari, eta hau beraz Urko Ikardo Enparan, soziologian lizentziatua da, eta Bortzirietako Euskara Mankomunitateko teknikaria da. Entzun dezagun. Eguerdion eta eskerrik asko, ez da misterio bat denboraz larri gabiltza, orduan saiatuko naiz bixi azaltzen Bortzirietan etorri berriak euskarara erakartzeko ze egiten dugun, kokatzeko Bortziriak Nafarroa ipar-ekialdeko eskualdea, 8.500 biztanle, 5 udalerri, 5 dire udalerri euskaldunak eta Uemako kide, eta euskararen ezagutza 75%tik gorakoa. Etorri berriak euskarara erakartzeko egitasmoekin orain dela 20 urte pasatxo hasi ginen, segurazki gaurko aurkezpenean ez duzue adituko gauza harrigarririk edo, behintzat ezagutzen ez duzuenik, baina badugu nolabaiteko esperientzia edo eskarmentua, eta hori bat aldizkariko artikulu batean bildu genuen. Gero hor duzue gure 2. plan estrategikoa eta gaur egun indarrean duguna, plan horren iraunaldia agortzear da, eta beraz aurten dugu ebaluazio urtea, eta helduen urtean abian izango dugu, espero, plan estrategiko berria. Hortaz, gai honekin ere, gainerako gaiekin bezala, hartuko dugu denbora patxadaz gogoeta egiteko, eta aurrerantzean ere zein diren lehentasunak eta egin beharrak ez da. Orduan espero dugu gaurko jardunaldi honek udaltopek horretarako ere, ebaluazio horretarako eta diagnostiko horretarako giltza batzuk ematean. Ez dugu espero ala ere gure planetan gauzak hankazgora jartzea, baina gaurko abezalako jardunaldiak garrantzitsuak diren. Etorri berri jarrera udalerri euskaldunen ikuspegitik egiten dugu eta Uemarekin elkarlanean, eta 2017an topagunearekin eta topagunearen aholkularitzarekin harrera plana osatu genuen, parte hartze prozesu batekin, eta gero harrera planean biltzen ziren xede, irizpide eta ekintzak txertatu genituen gaur egun indarrean dugun plan estrategiko horretan. Azpimarratzekoa da, zeharkako gaia dugula etorri berrien integrazioa eta hizkuntza eta kultura aniztasuna. Guk zeharkakotasun hori ulertzen dugu, gure irakurketa da, azkeneko hamarkadetan Bortzirietan hizkuntza eta kultura aniztasuna areagotu dela, onditu dela, eta herritarren elkarbizitza bermatzeko hori aintzat hartu behar dela. Gero erronka dugu edo begi puntuan dugu euskara ardatz izango duen gizarte kohesioa eta udalerri euskaldun izaerari eustea eta arnasgune izaera horreri eustea eta garatzea, ezta? Orduan, gure planean zeharkakotasun horrek isla du lantzen ditugun hildo eta arlo guztietan. Eta guztira ditugu 8 helburu eta 12 jarduera, ez dizkizuegu denak azalduko,
pixkal lentxeago diagnostikoari buruz daturik ez dizuegu emango, bakarrik aipatzea gaiak duen garrantziari jaramon eginez edo horren isla, saiatzen garela errealitate horretara hurbiltzen, estatistika publikoen ustiaketatik, eta bi baieztapen horiek edo bi ondori horiek gurean ere egin ditzakegula, badakit guztiok egin ditzakegula, ez? Etorri berrien hazkunde hori edo azkeneko urtetan izandakoa eta aurreikuspena, eta gero populazio horren aniztasuna, ezta? Datu horiek guztiak dauzkagu eskura euskararen bilakaera soziolinguistikoa landu dugu eta bortzirietan, eta hor dauzkagu datu horiek guztiak eskura. Bizkate komentatu nahi genizuen PIOPZH Zubiri ikerketa beka, berria dugu, deialdi egin genuen elkarlanean Euskaltzaindiak eta Euskaraman komunitateak, gurean itzala handikoa izan zen Euskaltzalearen eta Euskaltzainaren omenez, eta oinarrietan gai bezala, gaietako bat, proposatzen genuen, immigrazioa, harrera, integrazioa eta udalerri euskaldun ikuspegitik, eta urtengo bekaduna edo ikerketa proiektua hauxe izango da, beka irabazizuena da, eta orduan guretzat oso baliotsu izango da, gainera hori, ebaluazioa egitera goazen honetan, lehendabizikoz, migratzaileen euskarariko pertzepzio buruzko datuak eta informazio izango dugulako. Eta orain sartuko naiz gure planaren, hildo nagusiak dire sozializazioa, belaunaldi berrien sozializazioa, hiztun berriak eta gizarte erabilera. Eta esan dagoa, orduan, etorri berriak erakartzeko edo harrerari buruzko, aniztasunari buruzko gaiak dauzkagu banatuta hildo eta arlo desberdinetan. Orduan, aipatu nahi dizuegu lehendabiziko jarduera, euskara indartzeko egitasmo bada, solasean izenekoa, 8 eta 12 urte bitarteko aurrentzat. Hemen helburua da eskola indartzea, euskara indartzea egitea aisialditik, eskola arduz kanpo, ahozko adierazkortasuna lantzeko proiektu bat da, jakina familia eta haurren profila gerotan hitzagoa da, gerota gehiago dire euskara etxean eta inguruan ez duten aurrak, eta ikastetxeetatik eskaera hori egin ziguten eta proiektu hau landu genuen. Topagunearekin elkarlanean lantzen dugu, ez esan dizuen 8 eta 12 urte bitarteko horrentzat, eta hor, helburua da, indartze hori edo euskara lantze hori egitea ludikotasunetik, dinamiken bidez, herrirare ateratzea, eta ez dire bakarrik ala ere, etorri berrien seme-alabak, baina bai nagusiki. Gero, hau, Euskalduntze alfabetatze kanpaina ez da propio, baita ere, baina ez da propio etorri berriak erakartzeko egitasmo bat, baina egia da, azkeneko urtetan alegin egin dugula, hiztun berriei, euskara ikaslei ikusgartasun emateko, hitza emateko, eta pixka da aitortze egiteko, eta horien artean baitugu etorri berriak. Eta, hor, bi bideo, hor baituzue Marina, Kazakstandik heldu da, eta mailin Hondurasetik, gero beste argazki batean agertuko diren. Ez dizuete bideore jarriko. Hiztun berrien hildoan beti ere, hemen lantzen ditugu, ezagunak dituzue, oinarrizko euskara ikastaroak. Aztu egin zait, gure helburu estrategikoak dire, etorri berriak euskarara eta euskal kulturara hurbiltzea eta belaunaldi berriak euskalduntzea. Orduan, horri erantzuteko, bide bat bada eskaintza hori egitea 3 ikastaro egin ditugu orain arte, zaintzari buruzkoak 2 eta 1 ostalaritzari buruzkoa, azkenekoa Lesagako Zarren egoitzan egin genuen, eta gure asmoa da, 30 orduko ikastaroak dire, debaldekoak, eta gainera
kasu batzuetan ikusten da badela bide bat, gero sakontzeko edo euskaltegien izena emateko, eta gure asmoa da eskaintza hau, iraunkortzea, edo izatea baliabide bat beti ere eskaintzeko modukoa. Pasako gara gizarte erabileraren hildora, hemen aipatu behar dizugu, gizarte erabileraren sustapena egiten da, dakizun bezala, hainbat arlotan. Guk hemen sartzen ditugu baita ere aktibazioa, sentsibilizazioa, kontzientziazioa, eta horregatik hemen lantzen ditugu hizkuntza eta kulturaniztasuna, berariaz. Hemen, aipatu nahi duzuena da, joan den urtean talde bat sortu genuen, Euskal Komunitatearen ekimenez sortu zen taldea, elkarrekin eta elkarlanean lantzeko gai hauek guztiak, hizkuntza harrera, hizkuntza eta kulturaniztasunaren aitortza, integrazioa, elkar ezagutza, euskara hurbiltzeko jatorri atzerritarreko herritarrei. Orduan, talde honek dagoeneko egin ditu, hasi du bere ibilbidea eta egiteko nagusia, bere buruari jarri dion egiteko nagusia, helduen astean izango dugun aniztasun besta hori antolatzea, larun batean izango baita beran, eta gero ikusiko dugu ze jarraipen eman edo talde honek ze bide egingo duen. Hor baditugu, taldean bertan dago islatua aniztasuna, baditugu udal ordezkariak, teknikariak, gurasoak, irakasleak, eta gero herritarren artean ere, herritar voluntarioak eta herritarren artean ere badire jatorri anitzetako herritarrak. Gero, gizarte erabileran harrera linguistikoari ematen diogu, harreraren momentu horreri ematen diogu guk ere garrantzia, eta horretarako errolatzen direnean herritarrei zenbait baliabide edo material edo eskaintzen diegu. Batetik baditugu bideoa eta baliabideen gida, eta gero webaren materiala dugu. Hemen, aipatu beharra, material hau edo, bideo hau, eguneratuko dugula edo hau dagoeneko, lau urtekoa da eta berri bat egingo dugu. Hemen lantzen diren gaiak dire, euskararen bizi berritzea, euskararen garrantzia, udalari euskaldunen ikuspegitik, egoera soziolinguistikoa, euskarazko irakaskuntza, euskalduntza alfabetatzea, eta gero euskara ikasteko diru laguntzak gurean bada doakotasun diru laguntza sistema bat, du denborarik hori azaltzeko, baina hori guztia bideo honetan azaltzen da, eta aparte ongi etorria ematen zaie etorri berriei, herritarre horiek guztiek ongi etorria ematen diete, zenbait hizkuntzatan, eta hemen arazo nagusia izan dugu errolatzeko momentuan, nola egin material hori edo baliabide horiek naiz eta erroldako langileen konplizitatea izan eta formazio izan gero praktikan zaila izan zaigu hori bide hori sistematizatzea. Eta beste bide batzuk baliatu ditugu. Hauek dire etorri berri, ongi etorri eta informazio emateko saioak. Ondarako egiten duguna da, azkeneko urtean edo 2 urtean errolatu diren herritarrei gonbidapena bidali eta herriko etxera bilera batera egiteko. Gaia, argi eta garbi izaten da, gaia dela, ongi etorri ematea, hizkuntza eta kulturaniztasuna aitortzea, eta euskarari buruzko informazioa eta gai horiek lantzea. Eta orduan, hor dauzkagu beran eta arantzan egin genituen harrerak, aurten datorren asteko aniztasun bestan ere antolatu dugu harrera ongitorri saio bat beran, eta gainera izango da bisita gidatua. Ongitorri saio eta bisita gidatua. Adibidez, berako saioan, hor dago Ekine Zapiain eta Julen Zelai eta bi bertsolariek kantatu zizkieten etorri zirenei bertso jarri batzuk, gero bertsoak izan zituzten idatzita, itzulpenarekin, gaztelaniara, eta horiek eraman zituzten oroigarri. Eta gero bukatu genuen berendu batekin, eta hor ikusten dituzuen, talde horietan daude gero, hor ezagutzeko, elkar ezagutzeko izan zen parada, hor dago Marina ezkerreko argazkian eta Emilin eskubikoan. Gero parte hartu zuten, matrikulazio kanpainetan. Eta bukatzeko, gero banun beste kontutxo bat aipatzeko, baina esan dakoa, dauzkagun jarduera guztiak ez dizkizuego azaldu, baina bada saiakera bat,
arlo guztietan gai hauek lantzeko eta txertatzeko. Bukatzeko formazioari ere garrantzia eman diogu. Leheno, aipatu atera da Amalia Barkinen izena, ezaguna duzue. Orduan, joan den urtean antolatu genituen 2 formazio saio, Borbor Euskaltzaleen mugimenduarekin elkarlanean, eta goizean batez ere harreragile instituzionalei, eta txaldean gizarte eragile eta orokorrean herritarrei zuzendua. Eta hor, pixkat, aipatzen genuen horreri, ikuspegi hori ez, harreragileengan ere, harrera gizarteak daukan ardura edo erantzukizun horreri zera gehiago emanez ez da, eta izateko arrakasta izan zuen formazio horrek, ez da erresa, 40 lagunetik gora parte hartu zuten bi saioetan, eta hor landu zen, hizkuntzarrera, euskararrera hizkuntza, eta landu ziren, immigrazio berria, hizkuntza eta kulturaniztasuna, aurreritziak, arrazakeria, hainbat gai landu ziren. Eta, bukatzeko esango nuke, erronka potoloa dugula, gai hauetan eragiten segitzeko, eta ezinbestekoa izango dela, bai eskualderen barne zein kanpo, elkarlanean sakontzea, ezta? Pixka gehiago aipatu nezaken horri buruz, baina hemen utziko dugu. Eta,